Harien negara, haizeak darama, saraitzuko ibarretan barna. Hora jarraitzen du. Ia bizi osoa euskal kantagintzari lotua eman du Jojo Bordagarai Baxena Fartarrak. Euskal musika zaritu gara berarekin hizketan. Peio eta Pantxo Benito Lertsundi, jenkoak ziren horiek, Niko Etxart, eta amesten zen hori ziren ene maizuak, ene referentziak. Lehenbiziko agerraldi publikoak egin dugu 1973an. Hamabi urte, eta ene arrebak 10 urte. Personala da eta kolektiboa denbora berean. Kantatzia berak, zua uzidelarik, zure mainugelan edo kampuan edo ara, konexio zuzen batean naturarekin, eta kantuak emaiten du, egiten dut hori, biziki hon egiten du gorputzari, zeren barneko masaje bat bezala egiten du. Juntatzen baduzu herri batentzat dugun atxikimenduarekin, hizkuntza bati dugun atxikimendu batekin egiten du, zinez gauza izigarri edera. Eta gure irratia, Xiruko Botza, Antxeta irratia, Iruliko irratia, etxetan sartzen dira, eta kantua sartzen dute etxean. Eta, ara, eta emeia maiten dute, bai, zinez, gaitzeko lana eramaiten dute, zinez. Bo, eskora erakasten dut, aekako langilea naiz, hor egiten diat ikasle lagunek. Behar duzue, ez pa duzue ulertzen ere dena, hauan pasatu, ahotik pasatu behar duzue, eusue gozatu. Hizkuntza, denkantari xumeak, kakotxen artean, denkantariak, abesbatza batean, zinez, senditzen badu hizkuntzarekin lotura, eskaldun dela nunbait, ez dakit sobra eskora, mena, bon, beden kantatzen dut, horrek ebalio du, Benito batek edo zoen kantari ofizial batek egiten duen desmertza. Ainiztasuna, hori da, neretaz, arbole batek baditu abar desberdinak, abar gehiago eta osasun hobeago du. Ez dugu jendeari inposatzen musika estilo bat edo beste, hori hortan kokatzen da eskola kultura, ez?